Idurre bideguren Jasone Agirre eta Bittor Asteintza EH Bilduko kideek mitina eskaini dute Bermeon, Nestor Basterretxe aretoan. Igandera begira, Espainiako Kongresuko hauteskunde orokorrei begira, eskuinaren aurrean alternatiba eta prest egoteko bideak eta tresnak EH Bilduk dituela azpimarratu dute mitinean eta nazio eraikuntzan herri modura elkarrekin lan egitearen beharra azpimarratu dute. Gure baloriek hasi diez hegemonikoek bihurtzen. Aldugu emine beste adibide batzuk. Autodeterminazioarena, presun askatasunea, hainbeste adibide aldizipini. Guk argi daukaguz gauzek, ez daku konplexurik, koherentiek gari ez. Ez dugu aldatzen helburuek. Guk ez dugu esaten aberri egunien gauze bat, hauteskunditan beste bat, aurrekontun eztabaidetan beste bat, bebaidako guzapurtzeko klitxe batzuk. EAJak kudeaketan eure dizela honenak saltzen dabie. Bermeon, dagoa adibide garbize hori ez da laulan. Bermeoko udalak gobernantzarako bikaitasunaren 2018ko Europako labela lortu dauelako. Da bueno, bilbozentrismoa salagarriz da. Urte askotan, Bilbo izan da aldutearen apustuen eta horrela jarraitzuten dabie. Eta lehengo baten, ez dakien Bermion Basterretxean herrizien egon da txillida ikitu leiken, baina txillidan museoen berri inaugurazioen egon nintzen, ez da? Eta hango beren semietako batek azaldu jozkun, apur batez gidari lana eta jozkun bertan erakusketan. Eta ez euskun, beren aikentzako arti esala, eiken ez dakizun hori, ezetzen ez duzun hori, gatsadan hori eikie, ez da? Eta horregatik antza, eskumako eskuaz oso nazan, sondo marrazta, oso osko nauken. Eta orduen, beren teorizia hori jarraitute edo, hasi izan eskerreko eskuaz marrazten, ez? Baloretako ez erdan, da nekez hori alegin horretan, arti sortzeko, ez? Eta gero gainera, esatamona txarto hasi zala, baina, apurka hartutzela moldie. Eta gero gainera horre balizotzelako, eskumako eskuaz marrazte benien, trazo bakotxa ze kostetan daben edo zer horren balizue jakiteko, ez da? Eta neu pentsauna ben, igual politika gintza edo herri ordezkaritza antzeko zeo zer dala, ez da? Zuk eroso sentitzen zaren eremu horretatik, imaginetan dute Bittor Urtenbeko abela eremu horretatik, eta ezetzen ez duzun hori, zure bilurrek, zure ezinek, horrek ganetiken eta bidien gauza ederrak sortu. Eta nik uste dut hori dala zuek hemen Bermion azken urtiotan egin dozuena, eskerreko eskuaz Bermio barri bat marraztu, beraz, jarraitu marrazten, eskerrekoaz, eskumakoaz, esku guztiekin dana bidie, eta animo. Guk argidaku zein zen geure helburue, eta hain argidaku, lehen esan dute moduen, Bildu sortu gendunien, interes partidisten ganetik, Bilduren helburuek egon diez. Amaiur sortu gendun, eta bardin. Eta orain kongresure guez, helburu amankomunek Estatu Espainoleko esker soberanistekaz batu gara, eta badakigu horrek zer suposatuten dauen. Beste alderdi batzuk, inkluso Euskal Herrikoek ez dizenak, geure helburu bardinek dakoie eta eurekaz batera, kapasak estan gara, ailegateko akordutara, eta helburu batzu finkatzeko urrengo laburtietan beteko dugu zenak. Eta zer da bestiekaz adostu dune, hau da Eskerra Republikana de Katalunia, eta lehen komentadan moduen kanaizuekaz, da gallekuekaz, eta zer da adostu dugune alde batetik, autodeterminazio eskubide dela aldarrikatu dugune Madrilen. Eta beste alde batetik bebai, preso politikoen askatasune lortu arte lan egingo dugule. Aman komunien dakuz honek helburuek, eta horrek lortzera guez Madrilera. Beste alde batetik, murrizketa sozialekin amaitzie lortu behar dugu. Erakutsi dugu, egon garan lekuetan, krisi garaiz den be, posible dela. Eskanien, lehentasunek ondo finkatute. Pertsonen duintasune, eziketie, dosasune jarriz, beste gauze batzuen ganetik. Eta azkenik, emakumeen eskubideen aurka, hiru eskuineko alderdizek egin nahi dabien erazue, geratzie, lotzie, paratie, da lortu behar dugune. Mugimendu feministiek azken urteetan erakutsitako indarrari erantzunez, adierazpen atzerakoi eta matxistek entzun dugu aspaldizon. Eta honen aurrien, tinkotasunez, sendotasunez erantzungo dugu.